Ehunka herritar mobilizatu dira gaur Amurrion Lezamako baserri baten aurka eginiko tiroa salatu eta bertako familiari babesa eta elkartasuna adierazteko. Urtarrilaren 6an igandean 7 pertsona etxean geundela, 11 inguruan baserriko etxebizitzatako batean gure senide 2 sukaldean zeudela, bala tiro batek gure leihoan zuloa egin zuen eta gure artetik pasatuta hormaren kontra jo zuen gure biziak arriskuan jarriz. Ertzaintzak gertaera horren ikerketa abiatu zuen gure lekukotzak jaso eta gero. Guk arratsaldean salaketa jarri genuen ertzaintza etxean Laudion eta gaur asteartean salaketa jarri dugu hemengo epaitegian. Pertsona bat identifikatu dutela badakigu, baina hori baino ez dago. Momentuz, ez dakigu erasoa egin digunan hori izan den, baina argi esan behar dugu, auzunean ez dagoela inongo liskar edo arazo pertsonalik, alderantziz. Garaiak ez dira onak lasaitasunerako. Inguruan haize hotza nabaritzen dugu, odola izosteko modukoa, eta zaunkak entzuten ditugu. Badakigu eskumako politikariei interesatzen zaiela gu beldurrez bizitzea. Gure leihora tiro egin zuenak jakin dezala, gu ez garela hemendik mugituko. Ez gure arbasoen etxetik, ez gure pentsamentu politikotik. Hori bazen bere asmoa. Etxean 3 bandera ditugu jarrita. Batek dio fracking ez, gure lurrari diogun maitasunagatik. Bestea Saharako ikurra da, herri horrekin munduak duen zorra gogoratu nahian. Eta 3. Euskal preso politikoak Euskal Herrira dio. Gizarte osoaren oihu ozena dena. Gure etxean, gainera, jarrita dago arrazoi handi batekin. Eta da, gure senitarteko bat falta zaigula etxean, duela 28 urte dispersioak hilda. Banderak astintzen jarraituko dugu, ez gaude bildurtuta, eta bakarrik esan behar dugu, utzi Lezama pakean, utzi Euskal Herria pakean. Udalak elkarretaratzea egin du lehenbizi eta manifestazioa egon da gero sortu alderdiak deituta. Sortutik gaurko manifestaldia deitu dugu, dakizuen bezala aurreko igandean, hemen ondoan dagoen baserri baten kontra atentatu bat burutu zelako, gizon batek tiro bat bota zion han bizi den ezker abertzaleko familia ezagun bati, eta zentzu horretan gertaeraren larritasuna da gaur mahai gainean jarri nahi duguna. Horrekin batera, argi esan nahi dugu gertatu dena ez dela anekdota bat, ez dela kasu isolatu bat, ez dela suzeso bat. Gertatu dena badaukala klima politiko konkretu bat. Alegia, azkenengo hilabetetan, eskuin fascista espainola, ari da sortzen giro bat, independentismoaren kontra, ezker abertzalearen kontra Euskal Herrian, eta horrek ekartzen ditu ondoren horrelako gertaerak eman ahal izatea. Beraz, gertaera larria da, tiroketa bat, atentatu bat eman da herritar batzuen kontra eta larritasun hori mahai gainean jarri nahi dugu. Eta azkenik adieraztea gure sorpresa eta gure kezka, medioetan azkenengo orduetan informazio asko ari direlako ateratzen, ustez Polizia Nazionala izandako batek tiro egin ahal izan duela, badirela indizio ezberdinak pentsatzeko nor izan den, eta zentzu horretan kezkaz bizi dugu alde batetik familia nola bizitzen ari duen egoera, eta bestetik inolako neurririk eman ez denik inoren kontra indizio horiek egonda. Gure ustez, poliziak urratsak eman behar ditu familiaren babeserako eta batez ere jendarteari ez erakusteko mezu bat hemen tiroak botatzea dohainik dela.